Orain nik ondorioa esango dizuet eta zuek zergatiak antzeztuko dituzue. Horra ondorioa. Emazteak senarrari dio, banekien berandu iritsiko ginela. Antzezle bakarreko improvisazioak. Bi antzezleren arteko improvisazioak. Hiru antzezleren arteko improvisazioak. Lau antzezleren arteko improvisazioak. Frankenstein eta Popeye igogailuan sartu dira eta igogailua geratu eginda.
Eskalea eta Markesa igogailuan sartu dira. Eta igogailua geratu egin da.